Egunon, eta urte berrio guztioi bihotzez. Jainkoaren Ama Maria Santuaren festaburua dugu gaur. Egu berri zortzigarren honetan, Jainkoaren Ama aitortzen dugu Maria, berarengan gizon egin baitzen Jainkoaren hitza. Urteko lehen egun honetan, Mariaren seme Jesusi bakearen erregeari eskate zaiogun iritsi dadila lurreko batez bazter guztietara bere jaiotzaz munduari ekarri dion egiazko bakea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure Jaunaren grazia eta Jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bebi zurekin. Ospakizunaren hasieran eskadezagun bekatuen barkamena, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula Jainko guzti saltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita
Kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zu kentzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Egin dezagun otoitz. Maria doatxua, Virginia izanik ama eginez, gizadiari salbamena eman diozun jainkoa, egizu laguntzaile ere izan dezagula geure aurrean, beraren bidez lortu baikenuen bizitzaren sortzailea, zure seme Jesu Kristo gure jauna. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi beizera, izaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de los Números. El Señor habló a Moisés. Di a Aarón y a sus hijos, esta es la fórmula con la que bendiciréis a los hijos de Israel. El Señor te bendiga y te proteja, ilumine su rostro sobre ti y te conceda su favor. El Señor te muestre su rostro y te conceda la paz. Así invocará mi nombre sobre los hijos de Israel y yo los bendeciré. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Agertu zure errukia, bedenka jauna, zure herria. Jainkoa eta bedenka gaitzala, agerdi ezagula aurpegi argia, ezaguten dezaten munduan zure bidea, nazio guztietan zugandiko salbamena. Kantari nazioa, zuzentasunez baituzu gobernatzen herriak,
eta gidatzen mundua nazioak. Agertazoa errukiak edengauna zure San Paulo apostoluak Galaziarrei egindako kutunetik. Zenideok, garaia bete zenean bere semea bidali zuen jainkoak, emakumeengatik jaioa, legepeko egina, legepean zirenak askatzera, guk seme alabatzakoak argen esan. Eta seme alabazareten seinaletzat bere semearen espiritua bidali du jainkoak gure bihotzera. Aba, aita, deika ari dena. Beraz, aurrerantzean ez zara esklabo, seme edo alaba baizik, eta seme edo alaba bazara, baita oinordeko ere, jainkoari esker. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Askotan eta era askotara hitz egin zien jaungoikoa profeten bidez aspalditik gure arbasoei. Eta azkenak diren egun hauetan semearen bidez hitz egin digu. Jauna zurekin, Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aita zuri jauna. En aquel tiempo, los pastores fueron corriendo hacia Belén y encontraron a María y José y al niño acostado en el pesebre. Al verlo, contaron lo que se había dicho de aquel niño. Todos los que lo oían se admiraban de lo que les habían dicho los pastores. María, por su parte, conservaba todas estas cosas, meditándolas en su corazón. Y se volvieron los pastores dando gloria y alabanza a Dios por todo lo que habían oído y visto, conforme a lo que se les había dicho. Cuando se cumplieron los 8 días para circuncidar al niño, le pusieron por nombre Jesús, como lo había llamado el ángel antes de su concepción. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. zenide maiteok urte berrion, urtea bukatu eta hasi liturgiaren ikuspegetik egiten dugu berdin, Mariaren eskutik. Elizak Maria jartzen digu gaurko egun honetan, Jesus topatzeko bide, egokia. Eta horri utzi nahi diogu gaurko egun honetan.
Eta konkretuki Mariaren amatasuna azpimarratzen zaigu gaurko egun honetan. Eta amatasunak badu berarekin batera zerbait ederra. Eta askotan ahaztu egiten zaiguna. Ama batek edo danok egin beharko genuen gauza hau da. Gure barruan gauza gorde eta geure barruan bueltatu, hausnartu. Eta Mariak hori egiten zuen. Bere gauzak, ulertzen ez zituen gauzak, bere barruan gordetzen zituen, hausnartzen zituen eta jangoikoaren presentzian badigeritzen, azten zan. Eta hortara gonbidatzen digu gaurko evangelioak, Mariaren eredu hortara bizitzera. Gauz asko etorriko zaizkigu, amendik aurrea, urte honetan ulertuko ez ditugunak. Gauz asko etorriko zaizkigu nahi ez ditugunak. Baina ezin deu horren aurka gauza hundirik egin, baizik eta geure bihotzean gorde, hausnartu eta jangoikoaren presentzira eraman. Eta hor ateatzen zaio zuku guztia. Badakigu ez dela erreza, porque hausnarketa horrek ematen gaitu sakontasun batera bizitzera. Eta ez digu inork laguntzen sakontasun horretan bizitzera. Baina hori da gure bidea, sakontasun horretan bizitzea, jainkoaren presentzian bizitzea da. Urte honetan eskade zaiogun gure jangoikoari, bere ze presentzia suma dezagula gure bizitza guztitan, gure bizitza guztian, eta jaso dezagulagutako bakoitzak behar dugun grazia, behar dugun doaia, berarekin bat egiteko. Hoy celebramos Santa María, Madre de Dios. Una fiesta que la liturgia lo pone el 1 de enero, para empezar bien el año y empezar bien encaminados, con la Madre de Él. Es propio de este día recibir un montón de mensajes en el WhatsApp, normalmente, en el teléfono, sobre el Año Nuevo. ¿Qué es lo que le pedimos al Año Nuevo? Al año 2025 le he pedido salud, le pido amor, le pido paz, le pido una abundante economía en mi familia y le pedimos un montón de cosas sabiendo que no nos va a dar ninguna de ellas, porque el 2025 no nos puede dar ninguna de ellas. Y nosotros hay. Pero eso sí, cuando pasa alguna tragedia que pasará en el año 2025, porque son muchos días, muchos momentos, la tragedia se la atribuimos a Dios. Me he enfadado con Dios porque me ha quitado. ¿Y por qué no te enfadas con el 2025? Y andamos ahí. Es propio en la liturgia de hoy, en el 1 de enero, es propio, está perdido, pero en la liturgia de las horas se reza el Te Deum. Es una oración larga, tampoco larga, pero es una oración que pone en presencia a Dios y pone la mirada de este año en Dios, pidiéndole todas esas cosas que nosotros podemos pedirle, y Él nos las puede dar. Y es hermosa. Es verdad que es en latín, tiene su traducción,
y es muy hermosa para rezar en estos días y sobre todo este día, ¿no? Este día también es propio de una cosa que es muy habitual el 1 de enero. Solemos tener dos enemigos muy grandes y dos enemigos muy grandes que muchas veces los ponemos por encima de Dios. ¿Por qué? Porque nos olvidamos de Dios y nos vendemos a esos dos enemigos, ¿no? No voy a decir nada profundo. Esos dos enemigos son sencillamente las uvas de ayer o el champán de ayer. Son dos cosas que sencillamente todos los utilizamos y los celebramos, y hay que hacerlo así, o hay que hacerlo como uno quiera, pero es propio de estos días. Pero nos dejamos vender muchas veces por aquello que nos es puesto, ¿no? Y es muy difícil, y hoy os doy las gracias, que en el día de hoy a las 11 de la mañana vengamos a celebrar lo más importante que tenemos en nuestra vida, que es Dios. Es muy difícil porque ¿quién se levanta a las 10 de la mañana a prepararse para ir a misa a las 11? Hay que tener fuerza de voluntad después de haberse metido tarde a la cama. Pero ahí se ve la prioridad de la persona, ¿no? Aunque a veces titubeo en la presencia de Dios en mi vida, quiero empezar bien el año, ¿no? Como unos suben a los montes el día de hoy, nosotros subimos a la mejor cima que podemos tener, que es la presencia de Dios. Pues hoy que nuestra cima sea este altar, que en esta cima en la que estamos invitados todos, junto con toda nuestra familia, que pongamos a todos ellos aquí, en la mejor de las cimas, en la presencia de Jesucristo, para que Él los bendiga todo el año, que no les falte ni amor, ni paz, ni caridad, pero que no les falte nunca eso que es indispensable para esta vida, la esperanza y la fe. Hoy le pedimos al Señor, por mano de la Virgen María, estas dos cosas que son propias de un cristiano, la esperanza y la fe. Eta zenide maiteok aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zerulurren egilea, sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia handik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernetara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoa ital guztiunaren eskuinaldea jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorreko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Zenideok,
zuzen dezaizkiogun geure otoitzak jaunari, eta bere semearen ama bitarteko dugula, eskadezagun bere errokia gizaki guztientzat. Bededun guztiek Mariaren antzera bihotzean gorde eta hausnar dezaten jainkoaren semea zentzuna, gero gartzu hotz egiteko. Eskadezaiogun jaunari. Por las víctimas de la violencia, por los perseguidos, los marginados, los oprimidos, para que se les reconozcan sus derechos de hombres libres y se respete en ellos la imagen del Hijo de Dios, hecho hombre por nosotros. Roguemos al Señor. Herrialde eta arraza guztietako gizon eta emakumeak guztionaita den jainkoa bakarra aitortuz elkarren zenide bezala bizi daitezen. Eskadezaiogun jainkoari. Por todos nosotros, para que sepamos experimentar la paz en la casa, en la escuela, en el trabajo y en todos los campos de la convivencia humana. Roguemos al Señor. Betiereko jainko jauna, entzun gure otoitzak eta bedenkatu ezazu azteragoa zen urte berri hau. Geure eguneroko lanak eman dezaigula eguneroko ogia. Eta geure bihotzek aurki dezatela zure hitzarengan azebetzeko dituen eta ongi nahien bidetik eramango dituen egiazko janaria. Jesukristo gure jaunaren bitartez.
guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Hoi jainko, zuk ematen diezu hasiera asmon guztiei, eta zuk dituzu burutzen. Jangoikoaren ama santuaren festaburu honetan eskatzen dizugu, salbamenaren hasiera pozik ospatzen dugunok, iritsi dezagula egun batean salbamen horren betera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti ere korri. Eta zu bedenkatzea eta gorestea, Maria beti Virginia doatxuaren amatasuna ospatzen degun egun honetan. Berak sortu du Espiritu Santuaren egitez, zure seme bakarra. Eta Virginiatasunaren ederra galdu gabe, berak eman dio munduari betiko argia. Jesu Kristo gure jauna. Honen bitartez, aingeruek zure hunditasuna goresten dute. Zerutar espiritu eta boterek zure ospea adoratzen, eta goiko indar eta serafindoatxuek zuri auspez agur egiten. Postasun bera baititu zerutar guztiak elkartzen. Ona rezazu jauna, haien gaurezpenekin bat egin ditzagula, geukere, geure kantu etxak. Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorezpena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk biziarazten dituzu guztiak eta santutzen. Eta zeu ari zara beti eta beti zeure herria biltzen. Eguzki alde batetik besteraino, opari garbia ezkindakizun. Apalik beraz jauna eskatzen dizugu, egin ditzazula santuz, zeure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun ogi ardauek, zeure seme Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen. Misterio hauek berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak, saldu zuten gau hartan, ogia hartu, eta zuri eskerrak manez bedeinkatu zuen, zatitu eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztiko kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, zuri eskerrak manez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztiko kontatik, hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola,
zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko, isuriko dena. Egizu egau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, guk zure semearen ekaldi salbagarria eta hilen artetik pistea, eta zururatzen miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna, zeure Elizaren eskaintza honi ikusi eskaintza honetan zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu jauna, zeure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santoaz beterik, Jesukristoren gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari. Zeure aukeratuekin zerua iritsi dezagun. Lehengo, Maria guztiz doatxua, jangoikoaren ama beti Virginarekin. Haren zenar Jose Santuarekin, zeure apostolu eta martiri santuekin, eta santu guztiekin. Badakigu hauen bitarte zure laguntza izango dugula, non nahi eta beti. Gu zurekin baketzen gaituen opari hau, izan bedi jauna mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako bilaldian bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure Eliza. Zeure zerbitzari Frantzisko gure aita santua, Fernando gure gotzaia, eta gainerako gotzain eta elizgizon guztiak, eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez, zeure aurrera deitu duzun familionen otoitzak. Aita guztizona, erakarri zuregana mundu zabalean mandandurik dabiltzan zeure seme alabak, hildako geure zenideak, eta mundu honetatik zurekin adizkide joan diren guztiak. Arritzazu bihotzonez zeure zeruan. Guk ere sinisten dugu zeure intzarin zorion bete izango dugula betiko haiekin batean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitarte, honekin eta honengan. Zuri jainko aital guztidun Espiritu Santuarekin bategan. Ospetaintza guztiak, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildor gabe kanta dezagun.
Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, guiados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Jesucristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake usten dizuet neure pake ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea. Eman batasuna errek bizibeizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zurekin. Emaiozue pakea elkarri. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, izne ezin zure eritxean zartzeko. Baina zazuiz bat eta sentatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Hauna, pozik hartu ditugu sakramentu zerutarrak. Egizu Maria beti Virginia doatxua, zure semearen sortzaile eta Elizaren amatza taitortzen eta goresten dugunok, laguntza izan ditzagula betiko bizia lortzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Oharrak. Datorren igandean urtarrilak 5 mesa izango da goizeko 11etan, ez da arratsaldeko mesarik izango eta hurrengo egunean urtarrilak 6 mesa 11etan mesa nagusia izango da. Aviso. El próximo 5 de enero, domingo, celebraremos la Eucaristía a las 11 de la mañana y al día siguiente, lunes 6 de enero, a las 11 de la mañana, la misa mayor. Ohartxo bat, eta ohartxo honekin eskertu baitare, Gabon koruak badakizue urtero diru kolekta bat biltzen duela eta Karitazeri bidaltzen diola. Aurten jasotako dirua 2008 euro izan dira 25 zentimorekin. Eskerrik asko zuetako guztioi eta Zumaiar guztiei. La colecta de Gabon Koroa de este año, que se deriva, como todos los años lo hacen, a Cáritas, ha sido de 2.008 euros con 25 céntimos. Agradeceros vuestra generosidad y también agradecer a todos, toda la gente del pueblo, esta aportación a Cáritas. Bedinkapena jasotzen dugu. Jauna zurekin eta bedinkazitzatela jangoiko algoztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko, etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte, eta egun eta urte eder bat izan dezazuela.